¿El incienso dónde está? El incienso.
honela esan zien bere ikasleei, ez izan bihotz larririk, sinistu ezazue Jaungoikoarengan, eta sinistu nigan ere. Nire aitaren etxean bizitoki asko da, hala ez balitz, esango aldizuenik, zuentzako tokia eratzera noala. Joan eta tokia eratu ondoren, etorriko naiz berriro, eta nirekin hartuko zaituztet, ni nagoen toki berean, zuek ere egon zaitezten. Badakizue, ni noan tokirako bidea. Tomasek orduan, jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea. Eta Jesusek, ni naiz bidea, egia eta bizia. Ez dijoa inor aitaren gana, nire bitartez ez bada. Jaunak esana. Ez bada, Liturgian, askotan, gure bizitza konparatzen da Errome Santuarekin. Garaigateko erromesak abitzen ziren aurrenekoak Jerusalemera joateko. Abitzen ziren bere etxeetatik, oinez, ibilbide luze ikaragarri bat, gero, eta barrunen bat oso zehartu behar izaten zuten, eta ibilbide luze baten ondoren aiatzen ziren bere tokira. Gero, batez ere, Jerusalemera joatea oso arriskutsu bilakatu zelarik, Erroma eta Santiago izan ziren beste bi erromes leku oso importanteak. Eta jende asko joaten zen modu hortan, eta liturgiak askotan gure bizitza halako errome santiarekin konparatzen du. Esan ez bezala, bagoaz bizi geralarik, baino ez gerabizi inongo helbururik gabe, ez nora ezean bezala, baizik eta badegu helmuga konkretu bat. Eta hori da gauz bat, bizi gerala ere ezinbestekoa deguna. Horregatik, gaurko evangelioa entzun dugun bezala, Jesusek esaten digu bera dela bidea, eta ez bakarrik bidea, baizik eta baita ere bizia eta egia. Hau da, ibiltzeko bera dugu bidea, bera burua bide bezala aurkezten digu, baina baita ere ematen digu beretako bizia. Ez bakarrik mundu ontakoa, ez bakarrik lur ontarako bizia, baizik eta betirekoa ere. Hain zuzen ere, Jesusen erakutsietan, bi perspektiba horiek ezinbestekoak baitira. Berak gauza asko erakusten dizkigu gure eguneroko bizitzarako. Mesede handia egiten digutenak, gainera bai pertsonaki eta baita gizarte mailan ere. Baina bere erakutsiak ez dira bakarrak gure biziotarako, baizik eta betiko bizirako ere hitzak dira Jesusek esaten dizkigunak. Eta baita ere esaten dugu bera dela egia. Beste dugu askotan agertzen zaigu argia bezala. Behar dugun argia ibiltzeko, ikusteko bidea nondik doan, non dauden zuloak, non dauden bihurguneak, horiek denak ikusteko Jesus dugu egia, Jesus dugu argia. Horregatik, heriotza gertutik tokatzen zaigunean, gaurkoan hemen bezala, Jose esperientzien ari gara honetan, oso importantea da, baita ere, norberak gure biziaren esankia gogoan hartzea. Batez ere, eta Jesusek hala nahi du, pentsa dezakula itxaropenez. Heriotza beti gogorra da, beti tristea da, separazio handia da, baina nahi du Jesusek ohar gaitezela azken hitza ez duela heriotzak. Heriotzaren ondoren ere badagoela bizia. Bera etorri dela gure gana bizi hortaz mintzatzeko eta bizi hori emateko, hoixe da gure horren nahi duena. Eta horren artean Jesusek batez ere transmititu nahi digu lasaitasuna, bakea, maitasuna, errukia. Ez ezagula ikusi, Jaungoikoa izaki bildurgarri bat bezala,
bere biziotako ibilbidea bukatu du. Baina badakigu heriotzak ez duen azkeneko hitza eta Jaungoikoaren eskuetara dijoa. Berak maitasunez egin zuen Jaungoikoaren eskuetara. Eta hori eskatzen diogu gure hartzailunari. Jose gure senidea goiko zeru hartan arrezara. Mundu hontako lan guztiak bukatuta, hemen familiko giro guzti horietan eta lagundu dizuen guzti hori gogoan bihotzean dena ongi gordeta eta beraren eskatuz eta Jaungoikoan ere bai eskatzen diogu Jaungoikoari goiko zeru hartan esatamilea berarekin bukaerarik ez duen otordu hartan. Eta erredoan esaten dugu bezala, santuen elkartasuna aipatzen degunean, gure itxaropena eta gure sinismenak esaten dugu, hildakoekiko gure harremanak ez diela heriotzarekin bukatzen aldatzen baizik. Horregatik eskatzen dugu, Jaungoiko onari goiko zeruan arrezala Jose, berak handik gure alde egin dezan.
santu jangoikoan guztidun betieko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako inoiz gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen digula. Guztiaren iturri, santu egizkizu bada, oditago hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egiten dezen. Berak, santu zutenean eta bere gogoz burutzen zikoala, ugi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio guztatik, hau ere gorputza data zuentzat eman duena. Afalondoan berdin kalizaturik, berez ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio guztatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolari. Hau da sinizmenaren sabamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu dituzulako. Eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz-odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu linda horren zure izan. Eramazu beitasun osora Frantzisko gure itasantorekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta nizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna biziko etxarokenean baten gure zenitiak, Jose eta gure elkartu guztiak, harentzatu zeure, aurpegaren, armakara. Errotik zekizkiduaren, guztio betiko bizitza egitxinik ezagun. Angoikoaren, Ama Maria da Arzuarekin, haren zenar, Jose Santuarekin, apostolu Santuarekin, San Miguelekin, eta ketxal guztietan, zure izan den Santuarekin, ekin batean gure zaitzagun. Jesucristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta horrengan, zure aitak, jaurikoan guztiorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta
Eskerrik asko gaur horrean etorri guztioi, familiari, unesan hauetan laguntzera, Joseri, azken agurra egitera, eta jangoikoari arenari mandante erreguzera. Ohitura dugu bezala, bigarren eza emango dugu, datorren larun batean. Tokatzen da, atxaldeko 6etan. Beraz, datorren larun batean, atxaldeko 6etan berriz ere, gogoan hartuko dugu hemen parrokin Jose. Eta orain, bukatu horretik, eta bukatu horretik, azken erresponsoa errezatuko dugu. Begi honez, begira jauna gure eskaintza honi. Juan Jose zure zerbitzaria zure erreinuan sartadin. Bere maitasun misterioa bat egiten gaituen zure semearekin, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaun mezuekin, bere ikasea itzatela jainko